Kaixo ibaibetarrok, jakingo duzuen moduan, bihar, maiatzak 17 LGTBIQ+ fobiaren aurkako nazioarteko eguna izango da. Guk eskolatik gure ekarpen txikia egin nahi izan dugu borroka honetan. Historian zehar, milaka dira kolektibo honen parte diren pertsonei egindako erasoak. Gaur egun ere, hainbat dira beraien identitate eta sexualitatearengatik jasarriak diren pertsonak. Bizitzeko eta izateko eskubidea urratzen zaie sarritan, eta horregatik dira beharrezkoak biharko bezalako egunak eta aldarrikapenak. Guk Ibaibeko ikasle eta langileok argi daukagu zein den bidea, guztion eskubideen aldekoa, mundu hobeago baten aldekoa, bazterkeriarik gabeko gizarte baten aldekoa. Mila esker guztioi. Pentsagarri izango naiz, pentsatzen badezu